Gaztebiz.com, Bizkaiko gazteen atari berria. Gaztebiz.com Bizkaiko gazteen gune berria da, informazioa bildu eta guztiaren berri izateko espazio berria. Komunikazio bide abanguardista, divertigarri eta intuitiboa da, eta gainera, erakargarria, harrapatzen duen horietakoa. Internet komunikazio erak eraldatu dituen bitartekaria da. Gazteria aditu bilakatzen ari da gai honetan, jada gazteak, ez dira ikusle hutsak, irakurleak. Informazio kontsumitzaile soilak baino gehiago dira. Sarearen gako bilakatzen ari dira, haiek baitira egunero sarea dinamizatzen dutenak, protagonistak alegia. Hori dela eta Gaztebizen sormena kalitatezko informazioa eta sare sozialetan barneratutako parte hartze bideak eskaintzen dira. Guztia batu eta gazteen jakimina asetzea du helburu. Izan ere, gaztea internetera konektatuta bizi da, parte hartza gustoko du, azkartasuna interesatzen zaio, eta informazio argia, zuzena eta erabilgarria izatea. Gaztebizekin erreferentziazko tresna bat eskura jartzea nahi dugu. Bideoak ikusi, iritziak eman, izapide, heziketa, bidaia, zaintza bezalako gaietaz informatzen da gaztea. Baita, oinetako batzuk nola paindu, tanpoi ekologikoaren abantaiak ezagutu eta abar. Azken batean, nola bizi eta aldi berean inguruaz nola disfrutatu daitekeen iradokizunak eskaintzen ditu Gaztebizek. Ikusentzunezko kanala. Gaztebizek interneteko hizkuntza darabil, ikusentzunezkoarena, eta telebista kate propia du, Biz Telebista. Internet bidezko telebista honen bitartez, bidaia, lana eta diru laguntzak bezalako gaien inguruan informa daitezke, baita heziketa, natura eta aisiaren inguruan ere. Besteak beste motxila nola egin edo piercing bat egin aurretik kontuan hartu beharreko hainbat puntua saltzen dira bideoen bidez. Bideoak baloratu, komentatu eta beste blog eta webgunetan publika daitezke. Gainera bozka gehien izaten dituzten bideoak nabarmenduta agertzen dira sarbidea errazagoa izan dadin. Biz Telebista kate parte hartzailea da, gazteak informatu, adierazi eta aska daitezen. Gainera ikusentzunezko guztiak ezintasunen bat dutenentzako erabilerrazak dira. Bideoek azpitituluak dituztelako eta transkripzioa ikusteko aukera ere badagoelako. Gazte informazioa, beti jakin nahi izan duzun guztia. Informazio zatzagoa nahi duten pertsonentzat ere, Gaztebizen badago aukera oso osatu bat. Gazte informazioa atala. Heziketa, lana, deialdiak, bidaiak, kirola, osasuna, etxebizitza, bezalako azpikanalak ditu. Horietako bakoitzean aholku, baliabide, jarraitu beharreko pausu, esteka interesgarriak, eta gai horrekin erlazionatutako bideoak aurkezten dira. Horrez gain, Bizkaiko informazio bulegoen inguruko informazio osatua eskaintzen da, dituzten zerbitzuak aurkeztuz, arreta pertsonalizatua behar dutenentzat. Laguntzak eta diru laguntzak. Diru laguntzek berebiziko garrantzia dute gazteentzat. Hori dela eta Gaztebizen atalezatz badago gai hori jorratzeko. Atal honetan Bizkaiko gazteentzako erabilgarriak eta interesgarriak diren diru laguntzen inguruko informazioa dago. Berrienak nabarmentzen dira eta behiatzaile bati esker, erreza da edozinetara sartu eta informazioa lortzea. Agenda eta albisteak, ez errezkaltzeko. Ekitaldi, txango, kontzertu, erakusketa eta interesa duten ekimen guztiak Gaztebizen daude. Egun zehatz bateko ekitaldia kontsulta daitezke egutegi baten bitartez bilaketa bat eginda. Eta gainera, atarian arpidetuta dauden pertsonek aukera dute beraien hirian, herrian edo auzoan antolaturiko ekintzen berri emateko. Teknologia, inguru giroa, gizartea bezalako gai interesgarrien inguruko albisteak ere badaude webgune berri honetan. Aterpetxeak, kontuan hartzeko aukera. Gazte jendeari taldean eta merke bidaiatza gustatzen zaio, esperientziak eta bizipenak partekatzeko. Horregatik, Bizkaian aurkitzen diren aterpetxen inguruko informazio guztia eskaintzen du Gaztebizek. Mapa eta aterpetxen zerrenda zehatz batek argazki galeria, deskribapen eta beharrezko informazio guztira sartzeko aukera ematen du. Eta hala leku horietan eguna pasa eta disfrutatzeko beharrezko guztia eskura izango du gazteak. Bizkaian, 25 aterpetxe daude. Udalekoak eta udagaztea, bidaia eta udaleku programa. Bizkaiko Aldundiko udalekoak eta uda gaztea programak neskamutil eta gazteei, uda, beste modu batera pasatzeko aukera ematen die. Esperientzia partekatu, norbere buruarekin konfiantza izan eta udaz gozatzeko.
Hau guztia inguru erakargarri batean izaten da oporretaz gustura disfrutatzeko. Aukera hauetako bakoitzak atal zehatz badu Gaztebizen. Kanalean leku desberdin eta instalazio erabilgarrien inguruko informazioa lortzeaz gain, izen emate osoa edota zozketaren bideoa kontsultatzeko aukera dago. Gainera, programetan parte hartzen duten talde desberdinek argazkita iruzkin bidez, egunerokoa idazteko aukera dute esperientziak eta bizipenak partekatu ahal izateko. Hala bada, udako bidaian bizitako momentu hoberenak bilduta egongo dira, eta hurrengo baterako etorkizuneko bizitariek badute ideiaren bat bidaia horren inguruan. Elkarteak, Bizkaiko elkarteak ere badute logutxo bat Gaztebizen. Elkarte bakoitzeko zerrenda zehatza dago ikusgai eta gainera, bilatzai bat ere badago bilaketa azkarra egin ahal izateko. Parte hartzea, Gaztebiz, Facebook, YouTubeen, parte hartzea bultzatu nahi duen komunikazio kanala izan nahi du Gaztebizek. Horregatik izen emateko aukera bat dago eta honi esker, iritziak eman, edukiak argitaratu eta deialdi eta lehiaketetan parte hartzeko aukera dago. Gainera, Gaztebiz, Facebook eta YouTube sare sozialetan presente dago. Horietan erabiltzailearekin zuzenean hitz egiten du hizkuntza hurbil eta lagunartekoan. Gaztebiz guztiaren berri egoteko gune berria da, balio handiko informaziora sarbidea eta parte hartzea eta dibertsioa bultzatzen duen Bizkaiko gazteen interneteko kate berria. Deskubritu ezazu!